Aipatu dudan testuinguruari lotuta, bueno, proposamen zehatz batzuk, ez? Lehenengoa, bueno, noski, behin behinekotasunari aurre egiteko konsolidazio prozesuak aldarrikatzen ari gara, enplegu konsolidazio prozesuak, langileen konsolidazio prozesuak, langileen egonkortasuna defendatzen dugu, ze langile, osea, behin behinekotasunaren abusuan dauden langile horiek guretzat egonkortasun eskubide bat, osea, guk egonkortasun eskubide bat aitortzen diegu, eta guretzat nolabait, neurririk, bueno, eraginkorrena konsolidazio prozesuak egitearena. Baina konsolidazio prozesuak ez estatuan ezartzen dizkiguten, baldintzei begira. Guk jadanik, 3 urte daramatzagu, legebiltzar honetan konsolidaziorako lege propio bat eskatzen, estatuan dagoen egoera ez delako EAEn dagoen egoera berdina, EAEn neurri bereziak behar ditugu, hemen egoera berezia delako, behin behinekotasuna zabalagoa delako, handiago delako, eta aipatu dudan bezala, behin behineko, langile asko existitzen ez diren lanpostuetan daudelako. Ez? Beraz, lege propioa eskatu behar dugu, salbuespen egoera bati aurre egiteko, salbuespeneko neurriekin. Guretzat inportanteak dira, momentu honetan existitzen ez diren neurri batzuk, irudikatzea eta legez jartzea, ez? Legez jartzea, egonkortasun prozesu hauek edo konsolidazio prozesu hauek benetan, segurtasun legal guztiarekin egin daitezen, tresna bateria behar dugu. Tresna bateria hori negoziazio kolektiboaren bidez gero, eremuz eremu, administrazioz administrazio, bueno, beharren arabera, erabiliko dena, ez, edo martxan jarriko dena. Hori aldatetikan, gero gure ustez lanpostuak sortu behar dira, lanpostuak sortu, bueno, jadanik beteta eta aurrera eramaten diren lanpostu horiek, lanpostuen zerrendetara eraman behar dira, eta horretarako mekanismo legalak behar ditugu. Hori aldarrikatzera etorri gara ere, enplegu publikoaren legea, hemen dago, bueno, edo, legebiltzarrera etorriko da, berriro ere, guretzat inportantea da legebiltzar honek bere gaitasun legegile osoa garatu ahal izatea, eta garatu ahal izatea enplegu publikoaren defentsan eta oinarrizko zerbitzu publikoen defentsarako. Horregatik, gure ustez, ezin da onartu berriro ere, Osakidetzan, hezkuntza departamentuan edo Eusko Jaurlaritzan adibidez, ematen diren egoera horiek berriro errepikatzea. Eta hori gure baitan dago, gure eskuetan dago, benetan geure buruei etxeko lan hori jartzen badiegu. Mekanismo legalak behar ditugu, baita ere gerora negoziazio kolektiboan, mahai sektorialetan, ez, beharrezkoak diren akordiora iristeko. Osakidetzaren datuak dira, 2700 lanpostu, beraiek esan da, 2700 lanpostu iruzurrean dituzte. Horiek, ja, Osakidetzak onartzen ditu, ez? Noski, greba batzuk egin behar izan ditugu. Horretarako, ze mekanismo daukagu gaur egun lanpostu horiek zuzenean plantilla organikora joateko? Ez daukagu mekanismorik. Borondate politikoa bakarrik. Gure ustez, iruzurra ekiditzeko mekanismoa behar ditu. Hori ere aldarrikatzea etorri gara. Aurretiazko erretiroa, landu behar dugu, saritu behar dugu, aipatu da, ezagutzaren transmisioa eta abar, bueno, goazen hitz egitera horretaz, baina, aurre erretirorako primak itzuli egin behar dira, eta aipatu dudan guzti hau, bai konsolidazio prozesuak, enpleguan sorrera eta nolabait aurre erretirorako, neurriak, enplegu plan integral orokor baten baita kokatu behar dugu. Ez enplegu plan bat lehendakariak, esan dezan milaka lanpostu edo OPE batzuk aterako dituela gerora, ez? Ez nahikoak direnak, baizik eta sindikatuekin eta, negoziazio kolektiboaren bidez adosten den enplegu plan integral bat. Bukatzera noa, lan zama onargarriak bihurtuko dituzten araudiak behar ditugu. Aipatu dut, osasungintzan ez daude ratioak araututa, hezkuntza jaitsi behar ditugu, eta helduen zaintzan, zuen eskuetan dagoen dekretu hori berritu eta hobetu egin behar da. Eta azkenik, aipatu dut leheno, baina legebiltzar honek bere gaitasun legegile osoa garatu behar du,. Estatuari begiratu gabe eta estatuko legedien garapen hutsa bat egin gabe. Zehatzean, no? Lege, osea, kidego eta eskalen legearen kontura, eta bueno, hor izango dugu aukera agian kidego eta eskalen legearen inguruan hitz egiteko, ez? Bueno, yo antes igual sí quería comentar a la pregunta del representante del Partido Popular. Bueno, es verdad, yo creo que es evidente que, bueno, la situación del empleo público, de la temporalidad, en este caso, que existe en el Estado español es distinta, sobre todo en la administración general, que es prácticamente inexistente, porque la administración que se está diluyendo y se está minorizando, o en las comunidades autónomas, ¿no? En las comunidades autónomas, yo, antes he comentado, es evidente también que la Comunidad Autónoma Vasca está, bueno, en el top, por decirlo de alguna manera, o en las primeras casillas de la temporalidad. Yo creo que, bueno, yo creo que ha comentado la representante del PNV que hay razones propias y ajenas, y el ataque legal que ha sufrido el empleo público por vía normativa presupuestaria, vía recortes, vía decretos, yo creo que, bueno, ha sido es un factor que marca el campo de juego en lo que se refiere al empleo público, es claro, pero yo creo que antes he comentado y es evidente que el gobierno vasco históricamente y en los últimos 20, 30 años en algunos casos, sobre todo en algunos colectivos, ha habido una dejadez a la hora de convocar procesos de selección de empleo público. Y eso es evidente. Es evidente. Yo no sé lo que ha pasado en otras comunidades autónomas, sí sé lo que ha pasado en Nafarroa, que no ha sido eso. Por ejemplo, cuando nosotros hablamos con nuestras compañeras y compañeros de Nafarroa, se asombran cuando les decimos que en el gobierno vasco, en el grupo A, que son los técnicos y las técnicas que están, ¿no?, validando informes importantísimos, haciendo una labor muy cualificada, pues en la mayoría de las escalas que componen el grupo A son más de 15, 20 años sin haber habido una convocatoria de empleo público, lo cual dice mucho de lo que, ¿no?, de los planes de un gobierno con el empleo público, porque ya sabemos que aquel empleo que no se estabiliza, que aquel empleo que no se fija, pues es susceptible de privatizar, ¿no? Con lo cual, factores propios ajenos, pero sí que es cierto que hay una estrategia, o ha habido una estrategia que se ha mantenido durante años en esta comunidad autónoma vasca y, bueno, y que la queremos poner de relevancia. Bueno, la ley de grupos escalas, como ya he dicho antes, hablaremos de ella en su momento. Nosotros nos abstuvimos en el Consejo de la Función Pública porque el Consejo de la Función Pública tiene una función, que es tramitar leyes. No es un órgano de negociación colectiva, y porque esa ley no se ha llevado a mesa general. No ha estado en mesa general. Esa ley se trató en la mesa sectorial de la Administración General y se llevó a su tramitación, bueno, pues por todas las vías, bueno, por todos los trámites jurídicos que tienen que pasar antes de llegar al Parlamento. El LAB se abstuvo porque veía que no había razones para impedir el trámite de esa ley, lo cual no quiere decir que estemos de acuerdo, y es que porque no nos gusta esa ley, porque sobre todo no nos gusta cómo la vende el gobierno, porque no es una ley que va a proporcionar la consolidación de todas las personas que están en abuso de la temporalidad. Eso no lo va a hacer, tal y como está planteada. No lo va a hacer porque no abarca todas las causísticas o toda la causística que existe dentro, o sea, que existe en la temporalidad en nuestra comunidad autónoma. Eso lo hemos dicho, lo diremos y lo seguimos diciendo. Y lo decimos y lo seguiremos diciendo. Yo creo que si el gobierno quiere vender la ley de grupos escalas como la panacea contra la eventualidad en este país, no es así. No es así. Y yo creo que tendremos igual, bueno, más, bueno, más opción de debatir sobre esto en la próxima comparecencia, ¿no? Nuestras propuestas en torno a la consolidación, yo creo que ya hemos comentado más de una vez. Este Parlamento puede hacer una ley propia de consolidación de empleo que contenga herramientas legales diversas para responder a las necesidades de todos los colectivos que en este momento sufren el abuso de la temporalidad. Porque no es lo mismo hablarle a un colectivo que hace 20 años o más que no ha tenido ninguna opción de estabilizar su empleo vía OPE. Colectivo feminizado, un colectivo con una media edad alta, un colectivo, pues bueno, ¿no?, con una cualificación, una formación más baja. No es lo mismo. No es lo mismo. Y las medidas tienen que ser distintas. Y eso es lo que planteamos. Que podamos tener un abanico legal de medidas desde los procesos de consolidación en turno cerrado, desde los procesos de consolidación que valoren más la experiencia en el puesto, en la administración, desde los concursos de méritos, desde hablar del valor que tienen las pruebas en la fase de oposición. Todo eso hay que contemplarlo en un marco propio. Eso es lo que planteamos. Eso es lo que planteamos. Para que luego en la negociación colectiva podamos establecer medidas en cada administración, en cada ámbito, que sean las más adecuadas. Que sean más, porque yo creo que todos y todas queremos que haya un equilibrio entre las necesidades que tenemos de consolidación y entre los principios de igualdad y de capacidad que son los que rigen en este momento. Pero también somos conscientes de que hay un fraude y hay un abuso de temporalidad que tenemos que solucionar y que en las personas que han estado en los servicios públicos el abuso hay que reconocerles ese derecho a la estabilidad porque llevan un montón de años sacando adelante esos servicios públicos. Y esa es la base de la reivindicación que hace LAB y que está haciendo LAB en todas y cada una de las administraciones, que ya estamos haciendo propuestas ya más concretas, que no voy a empezar aquí a plantear lo que hemos hecho, o a contar lo que hemos planteado en el Ayuntamiento de Donosti, lo que estamos planteando en la Diputación de Guipúzcoa, y no estamos siendo capaces ni siquiera de hablar de ello con esos gobiernos. Eso es lo que está pasando. Propuestas con seguridad jurídica, que no estamos hablando de proponer un concurso de méritos en el Ayuntamiento de Donosti, no, estamos hablando de cómo garantizamos la estabilidad a estas cientos de personas que tenemos trabajando en el Ayuntamiento de Donosti, que están en el abuso. De eso estamos hablando. Pues bueno, el alcalde no tiene muchas ganas o no tiene voluntad para hablar de esas cosas, ¿no? Entonces eso es lo que está pasando, que estamos mirando mucho a Madrid para que nos dejen hacer cosas que, bueno, la legalidad está cuestionando, pero no estamos mirándonos a nuestro propio ombligo, ¿no? Y no estamos fomentando que la negociación colectiva utilice sus cauces para responder a cada ámbito, ¿no?, sobre sus necesidades. Yo creo que eso es lo que está pasando también en ese sentido. Seguridad jurídica sí, pero también es que hay que hablar y hay que negociar, ¿no? Y hay que poner en marcha las mesas, que es lo que no está pasando. Claro, una cosa es que haya llamamientos en las mesas, que tengamos las mesas convocadas, que haya reuniones, pero otra cosa es que podamos llegar a acuerdos sobre materias, bueno, que podamos llegar a acuerdos, por decirlo de una manera así, mal y pronto, de pájaro en mano para las trabajadoras y para los trabajadores. Entonces, para eso, lo que tenemos que hacer las trabajadoras y los trabajadores es hacer huelgas. Hacer huelgas. Porque si no, Osakidetza no se mueve, y porque si no, el Departamento de Educación no se mueve. Y es así. Y eso es lo que está pasando. Y seguramente, lamentablemente, tendremos que hacer más huelgas para que los gobiernos se muevan en buena dirección. Voy acabando. Nosotros estamos a favor de que hay que hacer una planificación para el cambio generacional y para que los servicios públicos puedan Seguir siendo eficientes y de calidad, pero hay que recuperar los recortes que se hicieron. Hay que recuperar los recortes que se hicieron y entre ellas las primas de jubilación. Y bueno, yo creo que, bueno, he intentado responder a todos. Si me dejo algo, pues barkatu, eta, bueno, eskerrik asko. Ezagutzaren transmisioaren kontuarekin nik uste dut, aipatu dudala guretzat, zerbait importantea izan daitekeela eta noski hori, bueno, administrazioan bizi ditugun garaiak ikusita, bereziki, nolabait administrazioko langileen, bueno, adina eta ez, bueno, diagnostiko bat egingo bagenu, bueno, garrantzitsua da gure ustez ere horrelako prozesuak ahalbideratzea, plangintzatzea, eta zalantzarik gabe, gainera, bueno, ikusten dugu gaur egun, bueno, gobernuaren interlokuzioa daukatenak, ez, funtzio publikoan ere, pues, horrekin arreta, erakusten ari direla, eta bueno, gu esan dieguna da, gu prest gaudela, gauza hauetaz hitz egiteko, berriro diot, guretzat importantea da, bueno, kendutakoaren inguruan ere, edo ezabatu nahi izan dituzten eskubideen inguruan ere hitz egitea. Ze badakigu administrazio publikoetan, erretiroa aurretik hartu nahi duten langileen kopurua nahiko altua dela. Nahiko altua dela. Horrek noski sortuko luke, ez, no, generazio aldaketak egiteko sekulako baldintza onak sortuko lituzke. Ze denok dakigu, tamalez, geroz eta atzerago jarriko digutela, erretiro hartzeko adina, adin legala, eta gainera, tamalez ere, gero eta gehiago irekiko direla ateak, bueno, urte gehiago lan egiteko. Orduan, guk gauza guzti horietaz hitz egin nahi dugu. Hau da, dena ez da soilik ezagutzaren transmisioa, baita ere da, erretiro hartzeko baldintzetaz hitz egitea, erretiroa hartu nahi, aurretik hartu nahi duten langileek edo langile horiek eskubide horiek berreskuratzea, eta, bueno, gobernua ere izan behar da, nik gure ustez, parte aktiboa, jubilazio adina ez, atzeratzeko, ez dakit, aldarrikapen horretan. Baina, bueno, nik uste dut ere gobernuak ez daukala oraindik proposamen bat, ez, ezagutzaren transmisio horrekin eta, hori administrazio eta belaunaldien aldaketa, horrekin, orduan daukanean ere, pues guk geurea landuko dugu, guk momentuz nahi duguna da erretiro eskubide, aurretikan erretiratzeko eskubide hori langile guztiek izan dezaten, ez bakarrik langile gutxi gutxi batzuk orain planteatzen diguten bezala, ez? Ezagutzen dugu aurkeztu dituzten, ni ustez, bi, bueno, bai emendakinak eta bai lege proposamena kongresuan, eta bueno, egia da, bueno, nik uste dut EAJ taldeak, pues bueno, esfortzu bat, handi bat egin duela, bueno, nolabait, estatuarekin edo estatuko gobernuarekin akordio batzuk lortzeko, beraiek edo Eusko Jaurlaritzak daukan nolabait konsolidazio ikuspegia bermatzeko. Claro, ez dela gurea ere. Esan nahi dut. Uste dut hor badagoela oinarrian ditugun desadostasun batzuk edo hobeto esango nuke, inoiz negoziatuak eta hitz eginda ez, osea, egon ez diren kontu batzuk gobernuak bere egiten ditu eta, bueno, kasu honetan EAJ taldearen bidez, saiatu da Madrilen gauzak lortzen. Gure ustez mugatua zen, ez zituzten, zeren azkenean, 2018 urtera arteko, lanpostuak ateratzeko aukera zegoen, hitz egin dugu 20.000 lanpostu baino gehiago daudela lanpostuen zerrendetan jaso gabe, zer gertatzen da langile guzti horiekin. Oso bideratua zegoen kidego eta eskalen legearen, behar legaletara, eta gure ustez, askoz, ikuspegi zabalagoa izan behar dugu, berriro diot, bueno, esan duzu konkrezio gutxi eman ditudala, nire ustez eman ditut, gu aurreikusten ditugu tresna legal, abaniko zabal bat. izan behar dugula, eta aipatu ditut, ez? Aipatu dut merituen konkurtsoa edo merituen lehiaketak, aipatu dut berdintasun printzipioaren salbuespenezko irakurketa bat egin behar dugu, edo malgutasun bat egin behar dugu, salbuespeneko egoera hori horren inguruan, edo hori aurre egiteko, ez? Eta horretarako, baditugu proposamen zehatzak, ezagunak direnak, eta bueno, gure ustez egia da esfortzu bat egin zela, eta aitortu behar dela, baina esfortzu hori ikuspegi mugatu batekin egin zela ere pentsatzen dugu.